Hau zer da, maien eukitzeko? Jateko ziozen nahizu ekartzea? Gure? Hola ondo. Hau itxi gehiago eta hobeto montatuko zaizu. Hau, barrutik egarriko. Bai. Anina, hola. Gonbidatu suposatzean jarri gaudela?
Bai, bat bi, asteragoaz hitzeiteko esan digu Iñigok, eta hementxe gaude Tolosako inauterietan, San Francisco kalean, eta preparatzen soinu arazoak, baina ez. Hementxe gaude Tolosaldeko ataria. Bai, ez da entzuten. Tolosaldeko ataria eta berria elkarlanean. Zuzenekoa asteragoaz, baina oraindik pixka bat ez da entzute aldek. Bai. Entzutek? Kaixo, egunon guztioi. Entzute aldek. Bai. Ik? Bai. Bat bi.
Bai, bai, bai. Au, au, au. Bueno, Bai, bai, bai. Bai, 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 bai. a ber, kaixo hemen txeko de Tolosaldeko inautiriak, entzuten da. Bai, bai, oso ondo. Itzuli gara. Ba, asingo gea. Mundua gelditzera goaz. Gordo echando un lado, me lo pillo. La kontruz kablea. Mundua gelditzera goaz.
Mentxe oraingoan baietz ematen du, eta lanean gutzako, baina argazki batzuk komentatzeagatik alare ikusten dugu, onjoken lanean jarraitzen dugula. Aber, Inigo, lanean seitzen dugu, za? Ondo goaz, Inigo? Zein da gure kamera? Bi kamera dauzkau eta ez gara aklaratzen noa bidatu behar duen. Bueno, esaten eginena, argazki batzuk itezkotan, ostegun gizenean bertan Kataluniari, herrialde katalanei zeion keinua txupinazoaren aurretik, Josu, hor gaztelu mota politxoietako bat ere egin zuten, Artur Mas lehendakario president oiak ere hitzein zuen, eta txupina bota zuten, eta gero atxaldean buelta bat emateko aukera ere izan genuen, eta ze giroa zegoena, Nabaritu nuena Tolosarrentzat ostegun gizena oso berezia dela, oso maitatua dutela, eta kaletan hori nabaritzen zen. Ondoren, ostiralmea, larun bata, parentesein modukoa batzuentzat, beste batzuentzat berriz, zinauteria jarraitu duten du, eta txistulariak izan genituen, aur danborra da, helduen danborra da, gaur egun handia iritsi arte, eta hementxe gaude, Zaldunita igandea, San Francisco kale honetan, zuzeneko egiteko prest eta esiatzen, Josu. Bai, eguzkere lagun, Berastegiarrak ere hemen ditugu txikiteoan. Berastegiarrak zai ditugu hauek bai pazientzia handiarekin egon diela itxaroten, eta hilotzeko esango jau, gure lehen gonbidatuak badatoz, Josu, badatoz, mikrofonoa ere prest dugu beraientzat, eta hemen atzean jartzeko esango jau. Kuriosoa da, zenbat jende etorri dien, eta pare batek itzingo benak edo gero mikrofonoa elkarri pasako duzu, erabakitzen edie, zenbako hauzko harria buskai, Josu, ikusten lezu, esenatokiare txiki ingo zaigu hauekin. Batzuk kanpoan daude, baina pasa lasai, badau lekua denantzat, eta izena galdetzen hasiko gea, izena nola deu? Urko, Urkori entzuten zaion, Inigo, Urko ez dugu entzuten, volumena Josu mesedez. Urko, kontatu gozu, atzean ikusten nahi geha, baserritarrez kantzita, tripa hondiakin, txikiteroa izango ia? Bai, hau da, urtero tortzea gaztetxetiken gai diferentez disfrazauta, kuadrilla diferentek, eta urten toko zaio txikiteron zeatea zan, eta txikiteroz, da nik eskaz zean bateko, saltxe bateko, zatoz antzi nintzen, antzi naiz. Beraz, taldeko berezia izatea tokatu zaizu, ez da gaurkoan? Bai, mikrofona peatu zazu Espaineta, bestela ez dugu asko entzuko, eta gaztetxetik esan duzu? Bai. Orduan, nola antolatzen duzu, zozketa egiten duzu, zerrendat jartzen duzu, ideiak botatzen dituzu, nola aukeratzen duzu mozorroa? Berez, egun bateno jartzen dugu grupo bat indaukeu, WhatsAppen, ialtzen dugu, bilduko egun honetan, izango dugu, gai diferente gateatzei eta azkenen botazio bidez, gehiena hartzen duenak, haren antzita agertzea. Urko, mikrofono aldatuko izan ere zurearekin komeriak diteu. Bai. Bale. Nahi iritu itxika, Inigo,
mikrofonoa on eta off daukenen on jartzea komeni izaten da. Beraz, seiko dugu, bueno, zema lagun elkartu zeaten, berastegitik? Ba, ez dakit, seguru zenba izango, baina 20 gora bintzaik, ez dakit seguru, baina eta batzuk gaindi falta die. Batzuk falta die, orduan goiztiar zuek eta besteak lana edo zer daukate? Ba, atzo lana inda, beste goizen loin nahi, baina, bueno, ez etorriko die beste 12 erdi bat bintzai bai. Urteroko ohitura dezu zuena, ezta? Kuadrilla polita juntatu eta saltzea honea. Ba, azken ez da, lau o bost urte, hau bosgarren urte gol izangoa, eta hoi. Azkenen hoi, ba, da, herri mailan atetzekea, jake berastegin egitea karnabalak aurreko aste burun, baino Tolosak esteganen, ba, hoi denak berdi jantzita, hoi guatxu ateatzeatiken. Nola dia berastegiko inauterik ba? Ba, bueno, azkeneko 2 urtetan indana izan da pixkat kanbiatzetiken baserritara, ba, esken, pixkat kantatuz da atera, buelta bat eginez, gero bazkari bat izaten da, gero karaoke txiki bat montatzea, eta gero, ba, bueno, hortik aurrera bakoitze galduna. Baina zera, betiko ohitura edo ohitura berria sortu duzu? Oain dela urte batzuk izatezan, beste 2 urte geldik egon zan, berriz berreskuratu inda, orduan, ba, bueno, ohitura bada pixkat. Bueno, ikusten da mozorro egokia dela, ezta? Urea edatea etorri izate berastegitik eta itxura bintzat hori da, ezta? Edo aitzakia daukazuela. Hoi da, bai, parrandazale xamarra gea eta, bueno, uste benetan aproposa daukeula gaurkoan. Ze plan daukazu ez, ze plan? Ba, hemen moain poteo pixkatingo dugu, apropos hortan de. Baina ardoa edo? Bueno, ardoa batzuk usa ez daia, beste ez, aldenetik, aldana. Atua bete behar da. Bai. Eta geho bazkaltzea jungo gea, bazkaria dauke hau, denak batea, eta txaldende honea bueltatuko gea berriz eta hemen ibiliko gea, saltzan. Eta zer duk arte edo? Batzu bihar goizeko lana daukea, eta lentxexego autobusen bialiko jau, eta bueno, bestek hemen ibiliko gea, aguantatzen duen arte. Bueno, ba, ondo pasaguna, eskerrik asko pazientzia egin horre itxeiten eoteagatik, eta hoxe, gozatu inauterietaz. Berdin, ondo pasazuek. Eskerrik asko, Kuadrilla. Bueno, ba, Josu, ikusi duzu, hartzak mikrofon hau hobeto entzuten dek eta irea hotxa urruti entzutek. Bueno, ikusi duzu, Josu, Kuadrilla 20 lagun, 30 batea izango dira pentsatzen dut, eta mozorra egokia, txikiteroz jantzita. Bai, txikiteroa desagaratzen ari dien espezie bat dira eta ogandikan ere omenaldia nahi izan die beraste gitarrek. Bueno, ba, omenaldia egiten dietena inauterik, ez dakit omenaldia baina goizero, Inigo, adi, hau zuretzako presteoteko mezua da eta goizero, igandean, Josu, ba, ekitaldi oso berezia izaten da. Goizean, 8etan juntatzen dira, pijamaz jantzita eta bar, eta Diana egiten dute. Diana? Diana, hori da. Eta zer da Diana? Bueno, gero esplikatuko ez, lehenbizi bidea ikusiko dugu, eta ondoren Dianaren esanaia esplikatuko dugu, hor joku berezi bat bai egiteko zuzeneko honetan, eta esplikatuko dugu. Beraz, Dianaren bideoa, Inigo, nahi dezunean, sartu, ea goizean Tolosako kaleak nola zuen.
hasi gaio. Bueno, hortxe, Tolosan goizean izan den giroa Josu, Diana kontuak izan ditegu horiek, eta, ara, zintzarria juntzaiu lekuta. Ikuste aldek, zintzarria hau Josu? Galdu dira zintzarria nik. A ber, emaiak ze soinoatetzeiken. Bueno, zintzarria jotzen duenean Josu joku bat ingo jo. Izan, zintzarri joku, ingo jo. Inauterietan, hiztegia indu inauteritzaindiak, eta guk hitz bat esaten deunean, inauteritzaindiak landu duen hitz bat, Tolosako inauterietako hiztegian azaltzen den hitza, zintzarria jetxiko da, eta Mirentxu inauteritzaindik hitz horren esanahia esplikatuko digu. Oain Diana aipatu dugu, eta Mirentxu esplikatuko digu, Mirentxuk ea Dianak zer esan nahi duen.
Bueno, itzulik ea. Ramos Azkaratek idatzitako bertsoen protagonista eta ondorioz inauterietako kantu ezagunenetako batekoa. Santos Aldasoro zuen izena eta beti galtza motz xamarrekin ibiltzen omen zen. Diotenez, zelebre xamarra zen eta bere garaiko musika bandako musikariei anixia banatzen ziren inauterietan. Berak bere Andrearekin dantza egiten zuen bitartean. Azkarateren bertso ezagunetan galtza hondiren eriotza hartzen du abiapuntu. Hark, hilko balitz, egingo zuken testamendu edo azken eskari moduko bat. Bueno, katuei bidan egon, katuak ikustean dituzu hor, txinar katu horiek edo, bankoan oso mozorro kuriosoa. Bueno, ba, Josu, bai, honek zerrein nahi du, baina... Ya está, inauguratu dira
Inigo, volumena iotze bali maiguzu, entzungo dugu. Inauguratatzen dira inauteriak Josuren azainarekin. Bueno, bikote, eskerrik asko hona etortzeagatik. Eguna ona pasa eta gozatu. Ondo, berdin, ondo pasa. Eta kontuz galtza hundikin. Azpitik ez gara pasako bazpare. Galtz. Gustatu zaio. Bueno, eskerrik asko. Aio. Kalea etxe bilakatzen da inauterietan, eta mozorroa edonolakoa dela ere, garrantzitsuena oinetako erosoak jaztea da, adibidez. Egun batetik bestera unibertso zaldatzea eskatzen dute inauteriek, eta horretarako oso garrantzitsua da azpiko arba neutroak jaztea, esaterako hau bezalakoak. Erosotasunaren alde, buzo itxurako mozorroak baino egokiagoak dira bi pusketakoak ikusi bestela. Mozorrotzea itxura aldatzea da, eta ez eguneroko edozein arropari kapela bat gehitzea, inauterizaleak ausarta izan behar du. Mozorroen 189arekin bat dator ile ordea. Itxura aldatzen asko laguntzen du, eta parrandadako ere aproposa da. Betaurrekoak beti bat datozte ile ordearekin. Betaurrekoetatik begiratzen duenak beste kolore batekoak ikusten ditu inauteriak, eta beharrezkoak dira mozorroa osatzeko. Tolosako inauterietan badira tolosarrek bakarrik ulertzen dituzten mozorroak. Horregatik, oso garrantzitsua da inauterien aurreko hilabeteetan oso ongi informatuta izatea. Berri horietatik sorbait daitezke inauterietarako ideia ezberdinak. Tolosan mozorrotzeko ez da gauza handirik behar. Txapela bat eta krapuzar batzuk jantzi eta prest gaude kalera irteteko.
Lekeitiotik Tolosara. Hoi da, bai, udarako giroa negua ekartzea. Hazen da festa hobego, Lekeitiokoak edo Tolosako inauteriak? Tolosako, dudai gabe, horretikan etorri behar izan du degoneaino. Eta galdera daukagu, hoi asko zera, biziriko dilda. Hau hilda, bizik hemen dauzkau prest. Hoi nahi dunak aukeratze duta. Da, zein da gaurko plana ba? Barkatu? Gaurko plana zein da? Gaurko plana eguna gozatu, ondo pasa, aspaldiko parte zegoaldi hona daukagu aurten, orduan eguna alde una aprobetxatu eta... Una dauko momentuz. Momentuz, aprobetxatu imarko dugu daukagu. Ara nahiko na. Bai. Salto pixka txarangan da ondo pasatzea. Arki ba, ondo pasa orduan. Bale, eskerrik asko berdin. Agur.
Zemuzko esperientzia, Josu? Giroa egotzen ari da, giroa animatzen ari da. Esperientzi porrika benetan. Azte giroa, hoi egia da. Eguraldiak lagun. Eta bikaina hemen ikusten ari garena. Bueno, buelta bat eman dezu, Josu, kontatu ze topatu dezun da, ze esan dizuten. Jendea gogotsu dago, oraindik nahiko fresko, eta kontentu ikusi jendea, animatuta. Txantxo asko ikusi alditezu? Txantxo asko ikusi alditezu? Txantxo? Zintzarri honek ez aldu funtzionatu da. Ara, txintxarria, txantxo! Txantxo, Tolosan mozorrotzeko ez da gauza hundirik behar. Txapela bat eta arropa zaharren bat soinean jantzi eta mozorrotutzat jotzen da bat. Horrela itxura aldatzeari, txantxoz jaztea deitu izan zaio herrian, eta baita txilabarekin, eta beste zenbait jantzirekin joateari ere. Mirentxu euskaltzainaren zehaztapen horrekin, beti fein ibiltzen da Mirentxu, gure Mirentxu. Haze azalpena, asko ikasten egia bintzat gaurko hontan. Eta
Zehaztapen horrekin, ba, bueno, segi kontatzen ze ikusi ezun, Josu. Ze ikusi ezu hortik. Bueno, biharko egunari eman barko dugu relego orduan, ezta? Goain parrandara joan barko dugu biok. Txila jantzita? Txila ba? Lekuta jantzaio zitzarria. Ensaioa dau, Txilaba, jatorri arabiarra duen jantzia, inauterietan ohiko bilakatu dena. Txano badu, eta txanoko puntatik txirikorda bat ere bai, orkatik dietarainoko luzera izaten du gainera. Tolosako inauterietako jantzi bereizgarria da, eta kasu honetan kolore bizia hartzen dute txilabek. Ba, horre txilabare zer den ikasi deu. Gutxinez, mirentxuk ez du faiatu gaurkoan. Zaldunita eguna, astelenita esaten niko baino ez, astelenita biharkoa izango da, Josu. Biharkoa. Zaldunita, esan deu zaldunita. Nunda zintzarria. Zaldunita, oain inigo ere fragatzen nahi geha, Zaldunita, inauteri igandeari deritzo zaldunita. Eta astelenita, eta asteartita, inauteri astelen eta astearteari. Beste zenbait herritan ere, izen berezia jasotzen dituzte egunok. Baina modu horretan Tolosan bakarrik deitzen zaie. Ostegun gizeneko lertzearekin batera, horiek dira egunik garrantzitsuenak. Inauteria kaosa dira, beraz, lehenbiziko zuzenekoak kaos puntua izan beharra zauken. Eta... posible alda. Ara, gonbidatuak ere hementxe ditugu. Gonbidatuak edo lankideak orain lanea dihoaztenak. Hemen nahiko soinu, burrumba, kolore, festa badago. Eta bihar segi beharko dugu gure garrabakatekin. Ea biharkoa hobeto xo behintzat ateatzen den. Gaurkoa joan da bezala joan da, eta, bueno, ba holaxe izan beharko du. Besteik ez, Tolosako San Francisco pasealekutik. Bihar arte eta ondo izan. Aio.